Herritarrek abenduaren 9tik aurrera aukeratu ahalko dute Bermeoko 3. erakusleihoen lehiaketara aurkeztu diren 36 establezimenduen artean zeinek duen erakusleihorik hoberena. Gainera, iritzia ematen duten herritarren artean 250 euroko 4 sari banatuko dira. Parte hartzeko azken eguna hilaren 19 izango da. Bermeoko udalak Bermeo Tuna World Capitalekin batera antolatutako lehiaketa honetan herritar modura parte hartzeko hainbat pausu eman beharko dira. Alde batetik, gutxienez, saltokien 20 zigilu lortu beharko dira. Hauek lortutakoan, herritarra berasera, gizarte eta kulturetxera edo behargintzara gerturatu beharko da bere iritzia ustera. Azkenik, hau egindakoan, 250 euroko saria irabazteko zozketan sartuko da. Erakusleihoen lehiaketak herriko saltokiak indartzeko eta herrian kontsumoa bultzatzeko helburua du eta Nik Bermeon kanpainaren barruan garatuko da. Aurtengo gaia honakoa da, Bermeoko nortasuna eta izaera. Guztira, aurtengo edizioan 7.000 euro banatuko dira sari ezberdinetan. Erakusleio honenari saria Bermeo Tuna World Capital elkarteak aukeratua 3.000 euro. Erakusleio honenari saria epaimahaiaren bozketa 2.000 euro. Erakusleio honenari saria herritarren bozketa 1.000 euro. Eta, esan bezala, herritarren parte hartzea saritzeko 4 sari egongo dira, bakoitza 250 eurokoa. Txapelketak Bermeo Tuna World Capital elkartearen laguntza dauka eta elkarteak sari berezi bat emango du hegaluzea zein hegalaburra eta arrantza jasangarria nabarmentzen duen erakusleiorik honenari. Eta horrez gain, jasangarritasunarekiko sentsibilitatea erakusten duenari.